Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur, COVID-19 pandemiaren ostean galdutako itura bat berreskuratuko dugu. Bi musuekin agurtuko zaituztegu. Izan ere, gaur apirilaren 13a musuaren mundu eguna da. Gaurko egunez, duela 10 urte, historiako musurik luzeena elkarbanatu zuelako bikote batek. Tailandian gertatu zen, eta entzun ondo, musua 58 ordukoa izan zen. Musu ematean lepoko eta aurpegiko 30 margiar inguru erabiltzen baditugu, 58 orduko musu bat ultramaratoi bat egitea bezalagoa da, Esango nuke. Zura hortiki esido azen garrasien gabean hauzu maite zaro bakeratzi musurik musu biuzik gaudela araztatu nazazu Zura hortiki esido azen Esaten dute, pertsona bakoitzak bataz beste 20.160 minutu igarotzen dituela musu ematen. 326 bat ordu. Gustatuko litzaidake jakitea zenbat musu eman ditudan orain arte, eta zenbat geratzen zaizkidan emateko. Naiz eta batzuk azteko modukoak izan diren, Eta gian beste batzuk historiara pasako dira. Musu famatuen zerrenda ez da iluzea. Bueno, ez dakit nik Swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open head, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me. Uste dut famatuena Gustav Klimten musu artelana dela. Gainera niri izugarri gustatzen zaik kuadro hau. Artista austriarrak 1907 eta 1908 artean egindako olio pintura bada. Mihise gaineko urrezko eta estainuzko xaflatxoekin. Bertan, bi maitalen gorputzak bakar batean urtzen direla dirudi. Mutilak musua ematen dion eskari masaian, bi eskuekin bere aurpegiari eutsiz. Berak begiak itxita dituen bitartean. Musu honek ere badu bere istorioa. Batzuk uste baitute, oihalaren protagonista Kim Bera eta Emily Flock direla. Emily Klimten koñata zen, baina artistaren musa izan zela badakigun arren, ez genekien maitaleak zirenik. Emango dizut hurrengo musua koloretan gatzen naizenetan zer bilatuko zer aurkituko deskubritu gozo airean deskubritu Oiana, nik nahiago dut Rene Magriten Amorantea kartelaneko musua, Nortasunik gabeko bi pertsona elkar musukatzen ari dira bi belo ezeren atzean. Isilpeko maitasuna, maitasun debekatua, elkar ezagutzen ez duten bi ez ezagun, maitasun itxua, eske, zuk nahi dezuna izan daiteke. Niri goiuri pixka bat itogarria iruditzen zaite. Inti. Asko zobeto, asko zobeto Banksyrenak. 2004an Brightonen, pub baten ondoko horma batean grafiti bat agertu zen. Bertan, gizonezko bi polizia agertzen dira musuka. Pieza honekin, artista ospetsu eta misteriotsuak homofobia salatu nahi zuen. Musukatzeko ekintza protesta arte gisa. Hori bai iraultza? Esango nuke. Say you miss me, kiss me love with heavenly affection. Hold me close to you. Hold me, see me through with all your heart's protection.
Baina grafitia aipatuta, Berlineko harresiko musua aipatu behar dugu. East Side Gallery izeneko harresiaren zatian dago, antzinako ekialdean. Brezhnev eta Honecker ahoan musuk ari dira. Alemanez eta errusieraz, jainkoa, lagun iezadazun maitasun hilgarri ontatik bizirauten, dioen errotulu batekin. Horma irudia 2009an ezabatu zuten, harresia zarbirritzeko lanen barruan, eta ondoren artistak berak erreplikatu zuen, tokiko agintariek alaskatuta. Bi lider komunistak erakusten zituen argazki batean inspiratu zen, RDA-ren 30. urte hurreneko ospekizunen, 79. urtean. Dimitri Brubel izan zen artista hura, eta tamalez duela hilabete batzuk zendu zen. Hala ere, bere artelana hilezkorra izango da. Dena amaitu da musu batekin, musu bakar batekin. Baina batzuetan, ematen diren musuak baino garrantzitsuagoak dira ematen ez direnak. Badakizue Ipar Euskal Herrian, tren geltokietan musuak debekatuta daudela? Diotenez, 1910ko apirilean sortu zuten lege hau. Musuen ondorioz, trenak berandu iristen zirelako. Eta horregatik, Ingalaterrako Warrington Bankway tren geltokian musuak emateko leku bat jarri dute. Hango edabidek diotenez, zonaldeko taxilariek eskatu zuten debeku hau bikotek deskarga eremua oztopatzen zutelako. Musuen aurka egotea baino gauza tristeagorik. Ez naiz aspertzen, lehenik musu bat, gero naizuna, aztu zalantzak, hene laguna, eta badakit baita zuk ere, ausardia berdera, beldurran ordez, eta badakit baita zuk ere. Ba, musuetaz asko daki gure gaurko kafe utxatarteko gonbidatuak. Aiora Sedano aktoreak Aitor Elorriagaren Kiss Me pelikula protagonizatu zen, baina aurretik... Aurretik adibidez, musika pixka bat, Tolofol jaialdiak gaur hasiko da, jaialdiko antolatzaileak gurean izango ditugu berehala, eta baita gaur kontzertua eskainiko duen Xabi Lozano musikari ere, bere elkarrizketatuko dugu, eta bere musika entzuteko aukera ere izango dugu. Egunerokotasunean erabiltzen ditugun objektuak hartu eta musika tresna bihurtzen ditu. Gurpilak, makuluak, esiak... Eta Xabi Tolosarekin ere hitz egingo dugu. Gaurko sekzio apartan, oporrak izango ditugu izpide. Uste dut gainera inbidia ematera datorrela, Banik astebururako agenda ere prestatu dizuet. Eta horrek ere inbidia emango digu. Beraz, guk dena prestaukago saioari aurre egiteko. Gaur, apirilak 13 ditu, hau, bigarren kafea da, eta osteguna da. Ongi etorri denok bigarren kafera. Zuekin, Italiatik iritsi berri, Oiana Maritorena Gembe. Txao! Txao, Bela! Zuekin, Italiara joateko desiatzen, Julen Goikoetxea Orbegozo. Nik txao bela, laizter esango dizuet, txao bela, seietan. Arratsaldeon. Eta nigo juri ez izaran ja nauzue. Ez nator Italitik eta enoa Italira. Baina mentxe gustora zuekin.
berdin dio. Zeru beltzena islatuko dituzu geak betirako. Bide xumeak beti erakutsiko digu bakea ziur nago. Ba, esan bezala, ongi etorri bigarren kafera, arratsaldeak 4:04 ditu, puntuan, bigarren kafeak 575 saioa, esan bezala apirilak 13 eta gaur musuaren mundu eguna da. Zorionan atea ikusten inoiz. Eta nola badakidan, ez duela maite dutik prestatu, berari galdetuko diot. Oi, Ana Marituren aganbe, zer maite duzuzuk? Ai, harrapatuta, berriz ere. Berriro. Ba, egia esan, bai, pentsatu gabe etorri naiz, eta orain, ba, bueno, oporretatik bueltan etorri naizela, oporrak maite ditu dela esatea, xinplegia litzateke, ez? Oso xinplea. Bai, bale, baina oporrekin lotu dezaket, Bai. Juri, bale. Maite dut, egia da, bueno, Sizilian izan naiz lagun batekin 10 egunez, eta aurretik, bueno, ba, antolatzen duzunean bidaia askotan begiratzen duzu blogetan, eta horrelakoetan, eta egia da, leku berdinak errepikatzen direla leku guztietan. Eta maite dut, leku hoiez gain, beste txoko batzuk edo aurkitzen dituzunean, eta aukera daukasunean, ba, kotxeak ere askatasun hori ematen du, ez? Askotan alokatzen duzunean kotxe bat, eta irla batetik, batetik bestera ibiltzen zarenean. Eta maite dut, aurkitzen duzunean txokoren bat espero etzenuena, edo zerbait berezia, edo sartzen zarenean, benetan, ba, hiri baten esentzia horretan, ez? Adibidez, Palermo hiriburuan, ba, bueno, ba, kale nagusian mundu guztia hor turistaz josia dago, baina sartzen zarenean beste auzotxo batean eta benetan bertako jendea ikusten duzunean, maite ditut momentutxo horiek eta horiek bizitzea, usaintzea eta sentitzea. Eta zurekin dagoen lagunak ere hori konpartitzeko gogoa izatea. Aurre iritziz, bete osten zuloa, iritxaurretik panoan nondik, nabili ez da nora. Ba, nik botako dut orain ere maite duta. Ondo. Irakurri dut Zelanda berrian, proposamen berri bat egin duela gobernuak, lege berri bat, bueno, ez da legea, baina bai, proiektu berri bat, irakurri dut Zelanda berrian gazteen maitemina sendatzeko proiektu bat abiatu dutela. Ikertu dute eta badirudi, bueno, ez dakit, maitasunez minduta dauden gazteek, gero osasun sisteman bueno, eragina dutela izan ere igo egiten direlako bueno, suizidio tasak, igo egiten direlako sustantziaren erabilera altuak, eta orduan gobernuak esan du, bueno, hau, ekiditeko zer egingo dugu, ba, bueno, proiektu bat sortuko dugu, laguntzeko gure gazteei, ba, bueno, mina balin badaukate bihotzean, ba, euren harremanak bukatu direlako edo, ba, horregon behar degulako. Eta irakurri ditut, ez dakitez, albistearen aurkako iruzkin asko. Hori dela gobernuaren esku hartzea gure bizitza pertsonaletan, hori dela, bueno, denetarik irakurri dut. Eta pena eman dit, ze proiektua oso politia iruditzen zait, gero ez dakit nola gauzatuko duten, baina behintzat norbaitek pentsatzea min horrek, ez naiz eta ez izan min fisiko bat, ba, horrek ere eragina duela biztanlerean, ba, aizu, hor nire maitu duta. Eta Julenek pentsatu du bere maite duta? Bai, baina ez dio gutziko kontatzen. Bai. Nik maite dut 500 egun eta gero bihar Beatriz Flaminik argia ikusiko duela. Azalduko dut zerten. Barkatu? Beatriz Flamini da, kirolari bat, mendian eta asko ibili dena, eskalatzailea, espeleologa, eta ez dakit, errekor saiakera, esperimentu, ikerketa nola ditu dakioken honi, denak lortu dituelako, 500 egun egingo ditu bihar, kobazulo baten barruan, 70 metroko sakoneran. Ez du kanpoko inorekin harremanik izan, ez dakit zer gertatu den 500 egun hauetan kanpoan, ez du argirik ikusi, denborarekiko referentziarik ere ez du izan, eta alde batetik esan duguna Granadan egin duten esaten hasita,
eta alde batetik munduko Guinness errekor hori hautsi du, kobazulo batean denborari gehien egon den pertsona batena, eta horrez gain, ikerketarako ere balio izan dute, pertsona baten gantze eragin duen horrelako denbora luzean argirik ikusi gabe goteak, denbora referentziari gabe goteak, eta ikusi nahi dute pertsona horri fisikoki alde batetik zertan eragiten dion, eta baita mentalki eta gainontzeko arloetan ere zenola eragiten dion ikusi nahi dute. Bihar uste dut txartuko direla bere taldekideak edo kobazulo horretara, bera ateratzera, eta ikusiko da, denak grabatuta omen dago, barruan guztiak grabatzen aritu omen da denbora honetan, eta gero dokumental sail bat edo ingo, sorta bat edo ingo omen dute, beraz, halakoren batean ikusiko dugu. Lehenengo bihar erakutsiko digute, nola dagoen Beatriz bera, 500 egun eta gero, pentsatzen dut monitorizazioren bat egongo zela, zerbait gertatuta ere ateratzeko, baina ikusiko dugu, zer ematen duen historia honek. Kontatzen ari zinela, iruditu zait, Mendi Film Festivaleko pelikula bateko sinopsia irakurtzen ari zinela. Eman denbora pixka bat. Izan daiteke, Eman denbora pixka bat. Eta dagoeneko gurean ditugunez, gure hurrengo gonbidatuei galdetuko diogu ea zer maite duten. Ez dute ekarri prestatuta, etxeko lanak egin gabe etorri dira, ez diogulako eskatu maite duta prestatzeko, baina hemen daude, beraz, Manex eta Gari, zer maite duzu ezuek? Nik maite dut Oianak kontatzeko daukan modua, ze duela 14 egun nire Italian nintzen, Bolognan, baina Oianaren maite duta entzun da, berriro itzultzeko gogoa jarri zait. En fin, ondo, gustatu zait zure kronika kasi nere bidaia, baino gehiago. Nik ere maite dut Manexek Italitik ekarritako garrapa botila. Begira! Aber horrein, eateko tartean ez arrafatzen deuna. Aizu, ze ona. Oso maite dut zoragarriak, prestatu gabe ekartzeko. Isuri gabeko malkoetan gorbetako milaka historio, milaka Baina euren maite dutez gain, milaka galdera ditugu beraientzat, beraz, aurrera egin beharko dugu Tolo Folk jaialdiari buruz hitz egiteko. Geratu behar. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Begira nago, begira nago, zengiren edere nago, zengiren edere nago. Aurtengoa 3. ekitaldia izango du Tolosako Tolo Folk jaialdiak. GAGaka galdetuko digorrela esaten den, bazpada ere, ez da ondo esan dugun, edo kultura elkarteko kidek pandemia bete-betean gauzatu zuten lehen aldiz, buruan bueltaka zerabilten ideia, eta jaialdi gazte izan arren, jada herriko eskaintza kulturalean bere leku egin duen ekintza dela esan daiteke. Gaur hasi eta igandera bitartean, 7 ekitaldi eskainiko dira guztira Tolosako kokagun ezberdinetan, eta ardatz nagusia zuzeneko musika izango den arren, bestelako jarduerak ere izango dira, hitzaldiren bat esaterako. Zengiran ederrenago, zengiran ederrenago, jemenden ederrenada, jemenden ederrenada.
gaur arratsaldeko 8etan hasiko den jaialdiaren ingurukoak aletzeko, bigarren kafera gonbidatu ditugu, jada aurkeztu dizkizuegun, GEAK elkarteko, Garikoitz eta Manex, baina ez dira bakarrik etorri, eta gero, laster izango dugu, gero berdurazan emanaldi eskainiko duen Xabi Lozanorekin hitz egiteko aukera, baina lehen da bizi jaialdiaren ingurukoak aletzeko, Manex eta Garirekin hitz egingo dugu. Arratsaldeon bioi. Arratsaldeon. Bueno, esan dugu, hirugarren ekitaldia, ordu gutxi batzuk hasteko, pentsatzen dut, prest izan beharreko guztiak prest izango direla, ezta? Gutxi gora bera guk uste, baietz. Zaten da beti azkeneko improvistoren bat, baina bai, lana eginda dago, eta baina indako lanoi eakustea bestik ez da gehatzen. Manex, aipatu dugu hasieran, nola baitere, jaialdi gaztea dela, baina ja da, egonkortuta edo somatzen dela herrian Tolosan. Zer sentsazio bera duzuen zuek? Egia esateko bai, guk lehenengo urtean geneuzkan halako incertidumbre horiek ez da, ze gertatuko da, eta ze pasatuko da, baina lehenengo urtean ja emanaldiak lortu genunean jendetsuak izatea, eta uste denak izan zirela ja jendetsuak, eta gero ikusi genunean ere datekin ere asmatu gendula, ez? Eta horreke oihartzuna ere komunikabideetan zuen elkarrizketa bezala ere beste elkarrizketa asko ere eskatzen zizkigutela, eta lortu zuela interes bat bai publiko aldetik, baina baita ere gero komunikabideetik eta oihartzun aldetik eta hor ja esan genuen, bai, eta gero bideo horri eutxi diogu, iaz ere nik uste bai plaza gehienak bete genitula, edo guztiak bete genitula, oihartzuna ere mantendu zela, eta urten ere bide berdinean dijoalakoan gaude, osake bai, pozik. Gari, formatuari, jaialdiaren tamainari, eta horri esku hartu diozuela, esan liteke da? Bai, nik uste aurreneko urtetik engainaz neurri bat nahiko pentsatua genuen, eta pixka bat horri fidelak izan nahi deu. Gu, elkarte bakea, baino gure ala hau da, saiatzen gea gauza bat gure neurrikoa izan dedin, batez ere gure lanagatik eta gure gauzangatik, eta alaren ikuste eskaintza polite izaten dela, eta holako jaialdi batentzako 4 edo 5 eguneko jaialdi kozkor bat Tolosako bezalako herri batean nahikoa tamainako jaialdia dela. Hilabeteko jaialdi bat iteko ere ideak badauzkau, baina hori aurrera etorriko da, kaso. Esan duzu, tamaina hartuta, eskua hartuta, ez dakit, Tolofolk bezalako jaialdi bat antolatzeko, GEAK kulturel kartean eta, zenbateko lantalde aritzen zarete? Bai, zenbakiak erresa dira, 4 lagun gea. 4 lagun gea urte osoan gutxi gora bera mantentzen dugunak. Hola, 4 lagun okurritu zitzaigun edo okurritu zitzaigun hau sortzea. Guztiz bolondresa den jarduera da noski, guk ez dugu ezer irabazten, elkartean afariren bat, gehienetuta. Ez da txarra. Eta, ez da txarra, horretik egiten dugu, eta gero daukaguna da, gero baita ere, kolaboratzaile sare bat. Beste 10 bat laguneko asko jota, kolaboratzaile sare bat, bereiek ere, modu bolondresean ere, laguntzen digutenak, modu puntualagoan, edo batez ere aste hontan, gertatzen diren gauzetarako laguntzen digutenak. Beraz, bai, guztira dozena bat lagun. Datak aipatu dituzu lehen Manex, asmatu zen dutela hasieratik esan duzu data hau Pasko aste buelta honetan, aste berezia da Gari, batzuk oporretan daude, beste lanean daude, batzuk hemen dabiltza, baina erantzun ona jaso zen dute lehenengo horretan eta garbi duzue data hauetan mantendu behar dela. Data ona da. Data ona da. Aurreneko planteamentuan gainaz, Tolosan fetxa libre bat bilatzea bea ere ez da erresa. Egia, hori egia. Beti da, ose, feria, beste hangoa. Tolosa ezeraz eta festa. Hoi da. Bai, hortan zaleak ea. Edo Tolosa festa besterik ez, horrek ere balio dezak, Baina bi aukera ematen ditu fetxa honek. Bat, bertan gehatzen gehanak. Kultura eskaintza on bat daukago, aldala debalde gainaz, eta kanpotik gu bisitatzea datorren antzako ere eskaintza on bat jartzen dugu. Orduan, bi ikuspuntuetatik begiratuta, nik uste fetxa oso egokia dela. Oso fetxa egokia da. Hasieran pandemia bete-betean hasi zineten, ez dakit, behin pandemia atzean utzi dugula dirudien honetan, orain zer asko zerratzagoa jaialdi egitea edo... Zalantzari gabe erresagoa da. Pandemiak antolatzeak eskatzen zigun, bakizue perimetroa istea,
gonbidatuek, aldez aurretiko gonbidatuen zerrenda elektronikoa kudeatzea, sekulako alperlana, lana bai, baina gero benetan luzitzen ez duen lan bat. Inora ez duen lana. Hori da, inora ez duen lana, ezta. Eta hori gainetik kentzeak, eman digu askatasuna, eta diez aurten hori ez, gonbidatuen zerrenda horiek kudeatu beharrez izateak, plataforma elektronikoa alde batera utzi ahal izatea, eta titularra eman ahal izatea, etorri lasai, ateak irekita daude, sarrera librea da, doakoa da, hori esan alizatea, bai, asko erraisten ditu gauzak. Gari, folk musikarekin, tolo folk etiketa horrekin antolatutako musika da, folk musika, lotu izan du da beti ez, tradizioarekin edorrela, baina esate baterako Gaur Xabi Lozano ikusiko duenak, ez dakit, folka askoz aberatsagoa eta anitzagoa dela eta zabalagoa dela frogatuko du. Folka hartzen baldin badegu erreferentzia, nik uste erreferentzia zuzen bat bezala, herri musika, hor, margen handie dago gauza asko ekartzeko. Eta guk ez gea klitxe oso tradizionalistaetan eta sartuko gauza bereziak bilatzen saiatzen gea, eta gero Xabi beak azalduko du seguraski hobeto zer egiten duen, baina nik berari ere komentatu diot, eta iruditzen zait ganberrada bat egin behar dela, baina atzetiken trasfondo handia duen ganberra bada, eta esplikazio edo instrumentu askoren teknika asko azalduko ditu modu alai batetan. Pixkanaka ondo baderitzozue, egitaroa aletzen hasiko gara, gaurkoa Xabirekin gero ere aztertuko dugu, baka esango duguna bakarri da, atxaratxaldeko 8:00 Berdura plazan eskainiko duela kontzertua, eta pixkanaka biharkoari begira jarriko gara, eta sarreran aipatu dugu, zuzeneko musika izango dela ardatz nagusia Tolo Folken, baina bestelako ekintzaren batera antolatu duzuela, eta hortxe daukagu biharko Jose Manuel Agirreren hitzaldi hori, konta duzue? Zer izango den? Bueno, aurreneko urtetik gainaz, aurreneko urtean Luis Astiazaran izan zen trikitisa eta akordeien inguruko tailar bat ematen, eta urtero saiatu izan dugea, iaz bestelako Abranko Piroekin eta bestelako didaktiko edo bestelako instrumentu batzuk eta azaldu genitun, baina nolabaiteko kultura didaktika hori ere zaindu beharreko azala iruditzen zitzaigun aurreneko urtetikan, eta Jose Manuel Agirre Tolosakoa etxekoa izan da. Bere lana akustiai beharra zegoela ikuste gendun. Akaso egie da publiko nolabait mugatuagoa duela, gauza teknikoagoa izatearekin, baina horrelako jendeari oihartzuna eman behar zaio, eta nola ez gainez etxekoa izan da. Jose Manuel Agirre, Tolosakoak ez direnentzat. Hori galdetu behar zen. Seguru ezagutzen dezuela danok, seguru zuen herrian izan dela dultzaina jotzen, nola da, kaskazuri bat altua betaurrekoekin da bigotearekin, nola milord aurpegia daukan. Enok esnatu zaituzte norbait, goizean. Dultzainero mitikoa esango dugu, gazteko esaten dute, mitikoa, ondo erabilita hitza, eta hori noski, dultzainero eta herri biliden dultzainero izateaz gain da, instrumentu egile eta artesau bat, eta bere tailerra herrian Tolosan dago, eta bonoski, konbitea ezinbestean. Hauek jakituriak garrantzitsua da, ezta? Jasotak eratu dadila, zabaltzea, hau edakitena transmititu behar dute, bestela alperrik ari gara? Dudarik gabe, nei hau jubilatzen dena, bestela tamborina zinek konponduko dit. Hori da galdera, erantzun beharrekoa. Hori arratsaldeko 6:00 izango da, eta gauean, 11:00 aurrera, emanaldi berezi bat, esan genezake ez, gero aztertuko ditugu, noraino esan daitezke nor badaude, oraindik sekreturen bat edo beste uste du badaukazuela, ja ez da sekretuak, baina tira, lehen da bizik, Goiuri ondo baderitzuzu, entzun egingo dugu bihar gaueko proposamen hori, Pulpiño Biaskon. Gamberro, chala, mancha sal, cando cheja fracasa con un canceño que topó un contenedor. Morto de frío, mamá non quere acá, porque San suspendeu 5 asignaturas. Sanciño marcha correndo, cocas das mans. Que culpa tivo San, si non aprendeu na escola que foi Colón, que che importa a él. Un conquistador, si San teño... Pulpiño Biaskon Galiziarra. Gizon orkesta omen da. Honek ez du inor erdipurdi utziko, ez da? Gaina abestia beak esaten du Gamberro. Bihar gauekoa asmo hori da. Frontoian, azkenen taberna edo areto batean, parranda giroko emanaldi bat, emanaldi berezi bat, azkenen gizon orkesta bada. Euskal trikitisa jotzen du, alderantziz.
Hori da, hori ikusi dugu. Hasieran pentsatu dut orain mugikorrek kamera frontalarekin den alderantziz egiten dutela, baina gero konturatu nahi zartzeko letra gondo ikusten zirela, eta... Alderantziz, baina, bueno, berak ere bateria gixako perkusio instrumentu bat jotzen du, trikitisakin batera, kantatu, eta gero gonbidatu bezala izango ditu baita ere Agus Baranderan, Korrontzi taldekoa, eta Albizturko Xabi, balbaditarra, trikalatu batera erosi omen du, eta, bueno, halako sinergiak sortzen. Dakiguna da, 11:00 bihar gauean Pulpiño Biaskon dago izango dela frontoian, hortik aurrera zer gertatuko den? Seriotasun gutxi, seguruenik. Hori ere behar du jaialdiak, ez? Noski. Bi jaialdi izaten dira, Egunez... Azkar bota du sekretua. Aizu, menari da Gorka galdezka, aber igandean zer, Gorka, pixkanaka. Poliki iritsiko garata. Gitarra aletu behar dugu, baina... Osteguna eta ostirala aipatu ditugu, larun bata goizetik hasiko zarete guardi partean, Kale Poza izena jarri diozuen emanaldi bat, uste dut inguruko eta musikari guztiak kalera ateratzeko deialdi egin duzuela. Hori da, larun bat goiza, bestela ere, normalean urteko larun bat gehienak tolosan nahiko bisiak eta animatuak izaten dira azokaren eraginez, eta bestela ere, eta erabaki genuen, tolofolkeko astea izan da nabaritu zedila, eta orduan, eguardi partean, goiz eguardi partean ja aterako ditugu, txistulariak, dultzaineroak, txarangak, Pulpiño bera ere aterako da, bere gizon orkesta trajea gainean jantzita instrumentu guztiekin, beraz, Pulpiño razio bikoitza izango dela esan dezakegu. Oso ondo. Eta larun bagoizean, hoixe, ez zait inoraztu, ez gari, ez ustetenak esan diteula. Ustez denak. Bai. Asko zarete, Sateliten bat ere inguratu lehik, baina... Hortik ere bada inguruan, ez? Ugari. Bueno, larun bat nola baitere, eguna herriak girotuz hasiko duzue, eta arratsalde parterako, Plaza Berrian, euskal talde batez, Obaneuke taldearen erromeria, hau nola baitere, gero etorriko denaren motorra berotze aldera edo? Bai, pixka bat eta oreka bat bilatze aldera ere, bai, ez? Garbi genuen, gero datozenak nazioarteko edo urrutiti datozen lau gizon handi dira, eta orduan, orekatzeko behar genitula Euskal Herriko emakume fin eta ezagun batzuk, aparte musikari oso finak noski, baina Obaneuke erromeria taldea da, Maialen Arzailuz, Saio Alizarralde, eta Inigo Sorazu eta Arkaitzailurrekin. Orduan, beraiekin hasiko da festa, Plaza Berrian, 6:30, eta gero, larun batean, Obaneuke taldearen ondoren, atxaldeko 8:00, gure ustez, jaialdiko plater nagusiena edo izan daitekena, 8:00, Tex-Mexa, baina jatorrizko Tex-Mexa, Euskal Herriko kulturan, eta musikan hain barneratuta dauden doinu hoien, baina jatorrizko bertsioa dator, Estatu Batuetatik, Texasetik, San Antoniotik, eta Tex-Maniacs edo, Max Baker eta Tex-Maniacs taldea dator, besteak beste, Grammy sariduna den talde bat. Entzuteko aukera dugu, Juri, beraz, entzun egin gudu apur bat. Noski. Margarita, Margarita, no me subas tan arriba, que las hojas en el árbol no duran toda la vida. Texasetik datozela esan duzue, baina gari estilo honek hemen ere jarraitzaile mordoa du. Bai, txikotu egun estilo bat da. Azkenen nire akordeo diatonikoa jotzen da, hemen trikitisa bezala ezagutzen duguna. Eta nola baik haien doinu asko guretzat jotzen ditugu. Hori da. Guretzat jotzen ditugu, eta orduan, bersio originala ekarri, eta behintzat nundi datorren. Ezagutu. Bai, eta uste dut nola baitere erronka moduko bat izan dela, antolakuntzaren zate talde hau ekarri alizatea, hor aurkezpena mentzate aipatu zenuten. Bai. Bueno, kote guzti nola izan den
hau ekartzeko talde, hau ekartzeko aukera honena? Bai, guk egia esan hauek begiz jota genituen lehenengo ediziotik, eta ekarren egin genituen, baina ez da erresa, urruti daude, eta tartean gazkinak daude, eta nazioarteko taldea da, eta nazioarteko talde batek hemen jotzeko burokrazia, bestela ere, eta bengo taldeekin folk jaialdi bat antolatzea, garik esaten duen bezala, Herkulesen 12 probak baldin badira, nazioarteko osagaia gehitzeak, gehitzen dio zailtasun plus bat, baina egia esan historia polita izan da, borondatea ondalako bi aldetatik, berainetik ere bai, eta lehenengo edizioan etzan posible izan, bigarrenean ere saiakera txiki baten genuen etzen posible izan, baina etengabe bai bi aldetatik ateak irikita joaten utzi gara, eta aurten posible izan da. Beraiek pozik, eta gu ere bai. Atzerriko taldeengana jotzen duzuenean, Euskal Herritik kanporako izenekin eta hasten zaretenean, Tolofolken berri badu jendeak, jaialdi honen berri, gazte izanagatik, kanpotik jendeak kartzen duzu, beraz esan nahi dut, hariko dela izena zabaltzen pixkanaka. 3. urtea da. Estatu mailan nik uste nolabaiteko izen bat lortu deula. Batez ere saiatzen garen nik uste artistak eko nolabaiteko gizatrato hori alik eta gertunekoa izaten. Eta, nunbait, sozien eta fari honak ematizkeu, eta horrek ere balio du, eta, azkenen gaur egun saria sozialek ere indarra handia dute, eta zenbat eta jende gehiago, zenbat urte gehiago, nolabaiteko edapen handiago izaten nahi da, eta pixkana erresago izango da. Gertatu izan du zaiguna da, iaz kantu difunik egiten zuen Mongolia bat ekarri genuen, pixkan nazioarteko titular horiek ez, aurten hauek, eta hitzaiten dugunean beraiekin, eta aipatzen dizunean jaialdiak, zurekin izketan nahi dian bitartean googleatu iten dute, eta orduan listo, ikusten dute ze plazatan joko duten, ikusten dute gutxi gora bera, plaza nola jendez betetzen den, ze estiloa den, bere alaba dakite, argazki asko daude, beste aurreko edizioetakoak ere, bideoak daude ere bai aurreko edizioetakoak, orduan segituan kokatzen dira, eta orduan gero etortzen diana esatea, bai, klaro, eskenik plaza hau ikusi dut, argazkietan, eta hemen jo zuen lehen urtean alakok, eta, gaur egun dena dago interneten tartuan errexea da. Hori da. Larun batekoak ere aipatu ditugu, esan dugu larun bata festa eguna, dantzarako egun ere izango dela. Eta azkenean Gorkak esan du, igandearen partez larun batean etorriko dela. Gorka, itxaron, orain igandekoa entzun, eta gero zuk erabaki bietan etorri edo bakarrean etorri. Igandea lasai xamo hartuko duzu egunean zehar ez da parteko ekitaldirik izango, gero arratsaldeko 7:00 Berdura plazan, Joamari Beltran laukotea. Gari, Joamari Beltran, aurkezpenik behar ez duen beste izen bat? Espaldeko laguna gainaz. Egon behar zuen Tolofolken. Euskal musikan, euskal instrumentu gintzan, euskal musika tresnen konservazio berreskuraketan egin duen lana hor dago. Eta Tolofolk jaialdean dudigabe hon behar zuen persona bada. Eta plazera handi bat izango da, nik uste gainaz laukatu formatean dator. Emanaldi Arditurri diskoko kanta batzuk joko dituzte, beste zebat disko batzutakoak ere bai, emanaldi hontako ere zerbait bereziki prestatu duela ere badakigu, eta igande atxalde bateko ze planobek, gainaz Berdura plazan, estalpea, plaza goxoa, eta isteko nik uste urrezko itxera bat izango dela. Hori galdetu behar nizuen, Berdura plaza bezalako espazio batean, eremu batean egiten dituzu esaiotako batzuk, besteak plaza berrian. Berdura plaza nolabait ere Tolofolken egoitza ofizial bihurtu dela esan genezake, neurriko lekua da? Bai, guretzako deskubrimentu bat izan da, eta bidean ezagutu dugun da, bidean goxatu dugun plaza bat izan da. Hasieran egia esan, euria egin ezkeroko B-plana bezala jarritak geneukan plaza bat zan, estalpean dagolako, baina gero ikusi dugu, bai gure folk jaialdi baterako eta emanaldi motatarako eta oso plaza garik esan du bezala goxoa dela. Eta orduan, aurten hor hasiko gara gaur, eta hor bukatuko igandean, eta larun batean plaza berira jungo gara, behirutzen zaigulako igual, jendetsuagoak izan daitezken emanaldiak izango direlako larun batekoak.
Bueno, eta beste pertsona bat, beste protagonista bat ere bildu dugu, gure Maira, Xabi Lozano, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Buenas tardes. ¿Qué tal? Xabi, cuéntanos, ¿qué vas a ofrecer esta tarde? Bueno, pues lo que siempre hago últimamente, que es que parto de lo que siempre digo, que es mundua tubos beteta dago. Entonces, vale, esto en todos los idiomas posibles, porque es verdad. O sea, yo vi un día que el mundo estaba lleno de tubos y entonces empecé a preguntarme si esos tubos no sonarían como instrumentos musicales. Pues porque los instrumentos de viento pues normalmente son tubos. Y entonces hice esa asociación y digo, bueno, estoy a un paso de tocarlo todo, soplando. ¿Y cómo se convierte un tubo en un instrumento musical? Bueno, pues la idea siempre para mí es la tradición. Es decir, ¿qué es lo que siempre se ha tocado? Siempre se ha tocado lo que tenemos al lado, porque yo digo que la música siempre pues, es más antigua que los instrumentos como los conocemos. Entonces, ¿qué tenía siempre la gente al lado? Pues tenía herramientas, tenía cosas de la cocina, ¿no? Es muy típico en la música tradicional recurrir a esos instrumentos accidentales, ¿no? Si queremos llamarlos así. Entonces, ¿qué pasa hoy en día? Pues que hay infinidad de materiales, infinidad de tubos, infinidad de sillas rotas por ahí, que es una pena que estén por ahí. Entonces, digo, pues estos tubos se podrían tocar. Entonces, empecé a... El primero que toqué fue la muleta de mi abuelo. Ahí va. Sí, porque vi que la muleta pues tiene agujeros. Entonces empecé a tocar la muleta como si fuera una flauta, entonces pues como si no, de la nada me salió así sin pensar. Entonces yo no había visto a nadie hacerlo y pensé que había descubierto algo. Entonces empecé así, ya en los años 90. ¿Y el tema logístico cómo lo llevas para mover toda esa cacharrería? Hay que ser práctico, lo que quepa en un coche, no más. Bada ezpada, ze entzuleren, eduki dezakegu entzuleren bat euskera bai, baina gaztelania ez zuena ulertzen, pixka bat labur bilduz, Xabik kontatu diguna. Berak esan duen bezala mundua tuoz beteta dagola, eta bueno, egun batean esan zuela, honekin musika egin daiteke, eta musika tresna izan daiteke, eta bueno, ikusi zituela objektuak, eta betidanik egin den bezala ez, eskura eduki ditugun gauzekin, musika tresnak sortu ditula, eta lehenengoa, okerez bana dago, hori da ez, lehenengoa Aitonaren makulua izan zela, eta Aitonaren makulua hartu, eta horrekin musika tresna sortu, eta orain, horretan da bilela. La última, Xavi, y te vamos a poner a trabajar un poco aquí. ¿Qué supone para ti estar en un festival como Tolo Folk? Hombre, a mí que me tengan en cuenta en un festival como este, pues me llena de orgullo, porque la verdad es que, digo, a ver, que yo lo que hago no es exactamente folk, pero bueno, creo que si me han llamado también, pues es porque, no sé, me han visto, saben que voy a gustar, y eso para mí es lo principal. Sí, sí. Mira, ahora que vivo en Galicia y en gallego tolo es loco. Entonces cuando decía que iba al Tolo Folk me decían, sí, no me extraña que tú vayas al Tolo Folk. Denak du bere azalpen azkenean bueltan. Aizu, nikenekin hori, Tolok Galizian eroa esan nahi duela. Ero folk, bueno, beraz Xabi eroso Tolo Folken, eta pozik Tolo Folkeo gideko txigin diotelako ona etortzeko. Eta gu pozik, entzuteko aukera dukiko dugulako. Musika apur bat jarriko dugu, entzungo dena prestatuko dugu, eta berehala Xabi Lozano zuzenean entzuteko aukera izango dugu. Oso ondo.
Goazen entzutera bitxikeria edo ganberra da, hau. Bueno, este es un tubo de riego, un trozo de tubo de riego, de los que se usan para la instalación de riego. Entonces, pues con un martillo se aplasta un extremo y consigues un instrumento de doble lengüeta, que suena así. Y además, pues es irrompible porque no, esto con el clarinete pues no lo puedes hacer, ¿eh? Otra cosa, por ejemplo, podría ser esta regadera. La regadera es un clásico de los excéntricos musicales y ya está tocada y retocada. Yo me di cuenta de que puedes tocar así en el caño, pero luego me fijé en que también tienes aquí el tambor, o sea que tienes flauta y tambor, como aquí, como en muchos sitios. Entonces esto es un homenaje a todos los que tocan flauta con una mano y tambor con la otra, a todos los chistularis que veo por aquí. Algo le pasa, que está un poco ronca. Y esta es una rueda, hau nire amonaren gurpil, aurkiko gurpil bat da. ¡Oh! Y pues le hice agujeros, porque donde la persona pone la mano, pues entonces unos cuantos zuloak y ya está. Eskerrik asko! Zoragarria eskaini digun ikuskizun hau, erabili ditu gurpila aulkiko gurpila, ureztatzeko sistema batekin ez, maiuarekin jota esan du? Eskuarekin jota danboldina bezala eta... Ureztatzeko ontziarekin, baina aurretik ureztatzeko odiarekin, maiuarekin jo eta instrumentu berriak zoragarria. Ni harritutan egon, entzuten eta ikusten nola ateratzen den, klarintea ematen zuen, ez? Baina guztiz. Bai. Musika tresna bezala zoragarria, eta historio bezala zoragarria, ze lehenengo tresna aitonaren makulua, eta orain jona ekarri diguna amonaren gurpildun aurkilaren gurpila. Oso polilla, dena. Aizu, tolo folokekoi eskerrak eman berko dizkiego. Bai, dudarik gabe, ni bintzat, hau bete hortze geratu naiz, eta gaur arratsaldeko 8etan badagoen kontzertu horretara, kontzertu emanaldia ganberra da, ez dakit nola ditu behar zaion, baina joateko gogotxu, ez dakit, Manex eta Gari, esateko besterik geratu zaizuen jaialderen inguruan, edo... Egia esateko, ja klasikoa bihurtzen ari da, ezta? Jaialdia azteko egunean ona etorri eta artista gonbidatu eta hemen egitarau errepasatu eta artistaren emanaldiaren aurrerapen bat egin, bueno, placer bat ekipo, eskerrik asko. Zuei, Manex, Gari eta Xabi, eskerrik asko, etortzeagatik. Dena ondo joan da dela jaialdian eta,
laugarrenaren bueltan ere hemen txebiltzen garen. Ondo segi? Hori da, ondo segi, eta animatu jendeari. Eta esan bezala, ohitura bilakatu duenez, ona etorri eta artistaekin gerturatzea, gurean eduki genuen Abraham Kupeiroren abesti batekin esango diogu agur tarte honi, baina ez joan urrutira entzule, ze guk jarraitu egin berdu. Gobara, airera trapuzikinak. Sexualitate askearen defentsan militantziari emandako bizitza izan duen Hernaniarra ezagutuko dugu. Interview aldizkariaren azalean, lesbiana porque sí zela esanez agertu zen lehen emakumea, Enpar Pineda. Ikuspegi transfeminista azkenean beharrezkoa da, ze dena oso lotua dago ere bai, ez? Heteropatriarkatuaren inguruko irakurketa eta gizonen eta emakumeen eraikuntza bi sexu askapenaren borrokatik, baina baita borroka feministatik ere landu beharreko zerbait da. Baina, zentzu hortan uste dute mugatzera baino gehiago zabaltzera jo behar dugula. Ni bintzate hor nago, uste dute beste borroka batzuk eta beste aliantza batzuk egitea ezinbestekoa dela, eta gaur egun gainera guretzat Europako herrialdeetan jaiotako pertsona zuri bezala hor badauzkagula erronka handi batzuk. Ikusgaitasunarena. Porque azkenean, ikusgaitasuna lortu dugu armarilloak zabalagoak ditugu, ez? Lehen armarillo zan burnizkoa. Ezin zenon hortik atera, eta ateratzen baldin bazina, lana bazenun galtzea edo etxea, alkilerrean baldin bazina, hori gauzaiek direktamente ziren. Eta orain zabalagoa da, baina azkenean ikusgaitasunarena jarraitzen du asignatura pendiente izaten. Plaza Feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Eta arratsaldeko 5 puntu-puntuan direnez, naiz irratiko estudio zentraletaragoaz azken ordua ezagutzera. Eskerrik asko Bianai Ozaeta.
Arratsaldeon Goiuri, arratsaldeon danoi. Andaluziako parlamentuak Doianako sail ureztatua handitzeko lehenengo pausua eman du PP eta Voxen botoekin Europar Batasunaren isunaren arriskuari aurre eginez, Gobernu espainolaren erabateko gaitzespenarekin eta talde ekologisten kritikekin. PP eta Voxen gehiengoarekin Andaluziako parlamentuak Doianako Parke Nazionalaren sail ureztatua handitzeko lege proposamenaren tramiteak hastea onartu zuen asteazkenean, eta horren aurrean Europako Batasunak isunarekin mehatzatu du. Gobernu espainola guztiz aurka agertu da eta erakunde ekologistek horrek dakartzan arriskuez ohartarazi dute. Alderdi eskuindarrak eta ultraeskuindarrak eskerrekoen eseskoarekin eta Andaluziako gobernuaren bermearekin aurrera atera dute parlamentuan Doñanako parkearen iparraldeko koroan ureztatu daitekeen eremua zabaltzen duen lege baten premiezkoa izenpetzea. Bestetik, sektore pribatuan hizkuntza eskubideak atzera doazela ikusi du behatokiak. Hizkuntza eskubideen urraketak jasan zituzten herritarren lekukotasuna zuzenak jaso ditu behatokiak ostegun honetan bertan. Horietatik ondorioztatu duenez euskaraz lan egiteko baliabide eta neurri faltak beste arloetan ere kalteak eragiten ditu. Lege babes handiagoa eta jendartearen erantzunkizuna eskatu ditu. Behatokiak hizkuntza eskubideen egoera 2022 txostena aurkeztu du Bilbon ostegun honetan, iazko urtean Euskal Herrian zehar hizkuntza eskubidetan izan ziren hutsune nagusiak eta arloz arloko egoeraren azterketa jasotzen dituena. Hizkuntza eskubideen aitortza normalizatzetik urrun ikusi dute Agurne Gaubeka erakundeko zuzendariak azaldu duenez. Urteak aurrera doazen arren herritarrari euskaraz bizitzeko eskubidea mugatzen eta oztopatzen saiola eguneroko esparru ugaritan. Gaubekak nabarmendu du herritar askok behatokia beraien eskubideen babes eta defentsarako tresna bezala hartzen dutela eta laber jendarteak hizkuntza eskubideen aitortza eta egoera ardura individual eta kolektibo bezala ikusten duela adierazten dute jasotako datuek. Eta bukatzeko Europako Inbertsio Bankuaren txosten baten arabera, Europar Batasuneko enpresen 53%ak inbertitu zuten ekintza klimatikoan iaz. Gainera, konpainien 88%ak klima aldaketa arintzeko neurriak hartu zituzten, hala nola birziklatzea. Gorakada bereziki nabarmena izan da erdialdeko eta erdialdeko ekialdeko Europan, eta enpresa txiki eta ertainetan hori azpimarratu du EIB-ko batean, eta bere txostenak eraginkortasun energetikoan egindako inbertsioa ekintza klimatikoaren zati gisa zenbatzen duela, zehaztu du. Erakunde horren datuen arabera, energia modu intentziboan erabiltzen duten ekoizleek, energia intentziboan erabiltzen ez duten enpresek baino gogo handiagoa dute inbertsio klimatikoetarako. Enpresen 48% inbertitzen ari da gaur egun, eta 47% inbertitzeko asmoa dute. Onarte momentuz arratsaldeko 6etan itzuliko gara berrirore informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte. Eskerrik asko Jene Ozaeta eta gero arte. Guk jarraitu egin behar dugu eta Oianak aurreratu duen bezalaxe nola oporretan ibili den eta Julen eta biok hementxe gratu garan gai hori jorratzea erabaki dugu edo egia esan da Xabi Tolosak erabaki du. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz eta astera doa sekzio aparta. Atxaldeon! Zer moduz dena por ahí? Arratsaldeon, Xabi Tolosa! Ze poza, olako harrera, benetan dantzan ikusi zaituztet eta sekulako ilusioen, benetan. Ze poza. Eske, sintonia honekin, Ai, ezin geldikion. Asmatu benon betxan. Haze poza. Bueno, lehenik eta bain, sentitzen dut, esan dezuen bezala, oporretan etxaterako ibili, etzan nire intentzioa, hain inbidia sartzea. De hecho, kontua da, beti bezala, badiru dira, azkenen runningak dara, baina barkapaina eskatzen ator. Beti bezala. A ver, baina eske gar zentzua, oke. Bueno, a ver, kontatuko dizu. Oporretan egon naizela bakarrik ez, osea, naizen honea etorri zuei kontatzea, behi da, oporretan egon naiz, osea, zentzua dauke, guain esako detenak, eta kontua da, gaur ez daukatela sekzioa prestatuta. Baina eskusa bat dauket, esplikatuko dizuet, behi da.
kontua da berez, aste honetan Mariari tokatzen zitzaiola, bakizuen nola aste bea etortzen dan, urrengoan dinator, eta berez bea tokatzen zitzaion, baino aldatu inberri izan diot, aurreratu indiate, ez dakit gotzaten, baina kontatu nizuen, luzemetrai baten parte hartuko detela, eta datorren asten Bilbon egon naiz grabatzen pelikula hau. Pelikula euskalduna, ez euskeraz, baino bai euskal jendea barrun sartuta dagona, preprodukzioan da, ez dakit esatea daukaten ze jende ateatzen dan, bazpare, kontratu aldetiken, baina, bueno, Ramon Barea hortik ikusiko duzue, segurazki, Neko Sagardoi ere bai, osea, bueno, punta-puntako jendea, eta ni haien ingurun nengo naiz, segurazki. Ze ondo! Bai, nire estena hoenik ez dakit behietako zein ateatzen dan, igual ez da inorra ateatzen, baina, bueno, kontua bintzat, ingurun ibiliko naizela, eta kriston gogoa dauket. Baina, klaro, esan ziaten, aizua bide, eske kalendario aldetikan eta tokatzen zaiguna da, bazu egun honetan entortzea, dala, pues, datorren azteko eguna edo estirala, eta nik esan aizua bide, eske nik sekzio aparta daukat. Eta esan zete, bueno, pues, kasu hortan beste norbait bilatuko dugu zure papereteko, eta esan, bueno, itxoen pixkat, aldatzea, eta badirudi baietz, Mariarekin itzen dut, eta azkenen, hori, aste honetan ni etorreko naiz, eta, klaro, ez dit denbora eman sekzioa behar dan bezala prestatzeko. Zergatikan? Oporretan egon naizelako, normala bezala, oporrak euki ditut, eta zuek ondo jakingo duzuen bezala, oporretan... Bai, barkatu Julen, esan. Normala den bezala. Oporrik izan ez dugunak, ez gara normalak edo nola dago, A ber, kontuz, oporra igual oain ez dezu eduki, baina noizbait izan beharko dezue. Legez. Legez. Hombre, ala izan beharko luke, eta bestela, uiuiui, kontuz beharko zenuke. A ber, kontua da. Ez du hemen trapozik dutera nahi, Ez, nik señalatu ez detengo, nik zuek ja, not hartzen dezue, eta gerora, nahero mazue, lanbide inspekzioarekin itzein, edo, ja, zuen kontu egin dezakezuen zeuzea da. Baina, bueno, nik gauza kontatuko dizkizuet, ez zui bakarrik, baizik eta entzulei. Zergatikan, behi da. Usted kontatu nizuela, ni hemen Madrilen, zuen korresponsala izateaz gain, irakasle naiz, bai? Foleko irakaslea. Ez folk, oain tolo folken enuke honber. Gaina, aizu, barkatu baino, eske, claro, ezin naiz lehen Xabi bere instrumentu jotzen naizara entzuten, eta esan eta, oain nitokatzen zait sartzea zuzenera. Osea, beak orako showa indageo ni nator. Osea, ze... Beste show bat nalea. Bai. Show batetik da. A ber, baina berea sekulako izan da, eta ni azken finean naiz tipo bat, barkaben askatzen ez detrako sekzioa prepatu, osea, mesedez. Urrengon hori ere aldatu beharko duke ordenez. Baina, bueno, kontua, esaten dizu bezala, irakasle naiz, eta FOL ematen dut, da, formación y orientación laboral. Lanbide zeketan ematen dan asignatura bat, ez hautzen dezuen, baina azken finean kontatzen deguna da, langile bezala zaudenean, zein diren zure eskubideak eta nola, batez ere ezagutu ditzazula. Horrek, noski ez du esplotazio laborala batean deusestatuko, baina bai emango dizu gutxinez borroka egiteko garaian tresna batzuk eta erraminta batzuk eukitzea. Hoi oso garrantzitsua iruditzen zait, deno jakin beharko dituzken gozaia, azken finean, momentu baten edo bestean, ia denok lan egiten dugu enpresa batetan, eta gure eskubideak defendatzeko lehenengo pausua da, haiek ezagutzea. Ez? Nola bat izateko. Orduan, oporrekin ze gertatzen da? Jende askok uste du, oporrak azken finean diela, zuk zure enpresarekin ze esaten dizuen, zein deiteken, eta igual enpresak kapatza dela zuri izateko aizu. Baukezue aurten ez jute oporreta eta pixkat gehi ordainduko izuet, eta holako tratuak eta eskaintzea. O directamente ez eskaintzea oporrak, hori ere gertatzen da. Eske, aurten ezin dezu, oporreta, lan asko daukeu. Bueno, jakintzazue denok daukagula eskubidea, naizta jornada osoan lanean ez egon, idezuk astean 40 ordu egiteko ordez, igual 20 ordutara zaude, eta igual pentsatzen duzu oporren erdiaren eskubidea daukazula. Eta ez, hori ez da horrela. Zuk daukazu, denok daukagu, hobe esan da, urte osoan zehar,
30 eguneko, osea, 30 egun opor, eduki behar ditugu. 30 egun laboralak izango liake, 20 piku. Baina hori da minimo, ez? Hori denok eduki beharko genuken zerbait da, bai? Honeaino ondo? Hoi da langileen estatutuak esaten duna, bai? Eta gero, konbenio kolektiboen bidez, hobetu daiteke. Eta kasu horretan, igual eduki ditzazkezu, 30, 35 edo, ez da gizan bat egun. Hau da, barkatu esatea, azken finean hau da, nik nire ikaslei botatzen dieten txapa, oin zuei botatzen dizuet, baino egia da, pixkat, baten bateiola ideia gehatzea hori bazaio, ondo etorreko litzakela. Nire galdera, hau zuek bazen egiten, ez da, pertsona alduak bezala, imaginatzen dut, gizuela. Bueno, ondo dago, jende asko dago, harritu ingo lizueke, baina jende asko dago, olako gauza basikoak ez da gizkina. Ez nola funtzionatzen duten ordu ekstrak, ez zer, bueno, hoi dena. Total. Nik dizut, badakidala hori, esperientzia txar baten ondorioz. Aha! Hortan, bueno, zer ikasi izan duen eta, bakezu zure esperientzia konpartitzea? Pixkat idea bat eukitzeko, nola izan zen? Bueno, ez horrela pixkat, azalean enpresa batean egiten nuen lana, eta enpresa hortako nagusiak, langileak eduki ordez, esklabuak eduki nahi zituen, eta beraz saiatzen zen beti trampak egiten, jaiegunekin, ordu estrekin, ez idatzi inun gaur berandugo atera zarela, edo biharko izago etorriko zarela, edo jaiegun hau ez dizut emango, ze justo oso gaizki datorkit niri aste hau, eta hurrengoa. Eta orduan, hor lankidekin ikertu behar izan genuen, benetan legeak zertzioen, legeak bost aixola, nagusi harri. Bai, legeak hor daude, baina ez dira magikoak, azken finean legeak zehose esaten dizu, eta zuzea horiek defenditu behar dituena, edo denuntzia egin behar duzuna. Batzuk ondo esan dezun bezala, festa egun bat adibidez, ez da rekuperatu behar. Jende asko guzti du, nola festa eguna dan, beste egun batean sartu beharko dituzu ordu horiek. Edo adibidez, oporrekin, esan dugun bezala, zuk disfrutatu behar dituzu, opor horiek, zuk sortu edo generatu dituzun urte hortan bertan. Enpresa asko daude igual, datorren urteko urtarrilean ematen dizkizunak oporrak, edo asko jota otsailean. Baina, kasu horiek ondo vigilatu behar dira. Eta kontua da, oporrak, azken finean, ez diala eskubide bat bakarrikan. Diare baita, azken finean, zure osasunarentzako oso garrantzitsuak. Eta oporrak, definizioz, deskonexio digital bat eskatzen dute. Digitala edo presentziala dena. Horrek zesan nahi du, ni oporretan edo nahizela, eta ez detela lan nahin, eta ez detela sekzioa prestatu. Hola izan da, sentitzen dut. Orduan, herrieta egin beharrean gaur sekzioa prestatu gabe etortzagatik, txalotu egin behar zaidugu. Hori da, hoizan nire ideia. Azken finean, demostrazio bat egin detelako. Oporrak zertarako dian, eta nola erabili behar dian. Oso ondo, setxun asmatu duzu, postu naiz, denok zehose ikasi behar dugun zerbait da, ez? Oporrak izan dira, eta nik oporretan egin detena da, disfrutatu, lasai onaiz, eta oso ondo pasadet, norrete interesatze balin bazaio. Eta, de hecho, anekdota bat daukat kontatzeko, pixkat bastante kuriosoa. Oporretan egon naiz, Marokon egon naiz. Enitza noain arte inoiz egon, ez dakit Euskaldunen 89 noizbait Marokon egon da, baina ni oandikan egon gabe neon, ez dakit zuek egon zeaten. Ni ere egon gabe nahi. Ni bai egon naiz. Esatik duetze, Euskaldun zure ez da Julen, Julen oian, benetan pena merezi du. Oso leku beste arrazoiren batzuengatik ez dut bidaia hori egin beti. Saharako historiagatik, beti horreuki dut. Hombre, zentzua dauka, hortan baita. Beida, ondo ikusita. Nik esan kasu honetan, beste aukera gehiagorik ez genekan, eta behintzat interes kuriosidad bat genekan ikusteko pixkat lurraldea, eta oso jende atseginarekin topatu gea, bidean, askok Euskaldunei miresmen bat zien, sekulakoa, eta partikularrean egon naiz, gaina herri batetan, herrixka batetan, txeftxauen izan dute, oso ezaguna da, ze urdina da, urdinez margotzen dute, urdin tonu desberdinak, eta oso politia da, oso txukuna,
esan bezala, jendea, izugarrizko atsegina, janaria oso goxoa, eta gainera segituan entzute bali zituzten, en plan, Euskaldunak zeate, eta bai da, oain dela, 30 urte, hau dena beteta zeon, Donostiko eta Bilboko matrikulekin dena, eta hori ikuste zenun, kartelak, eta kesi hemen getaria jartzezun, hemen ez dakize, benetan, azken finean, etxean bezala sentitze zinen, arropa eta pixkatu baldez berdina, baina azken finean, etxen egongo bagina bezala. Eta kontua da, hortan gaudela, Txeptxaueneko plaza nagusian, fondon entzuten dut. Xabi! Bueno, a ver... Ez dakit, igual, baten batek igual sekzio aparte ikusten du Marokon, eta igual, ez dakit, ezagutu nau, eta bueltatu nintzen. Por cierto, oain Xabi izan detela. Barkatu, oain moztea, baina aztu aurretiken. Jaso dezue Xabi Tolosa pelotariari buruz, beak ez da zuekin kontaktuan jarri ez? Xabi Tolosa ez da jarri harremanetan gurekin. Xabi, mesedez, abesti bat egin nizun aurreko sekzio apartan, dedikatu nizun abesti bat, barkamena publikoki eskatu nizun, Xabi, eta ez tezu erantzun? Aber berriz ez dukin eserretu beharko naizen. Saietuko gara, ingurukoekin itzen egiten. Hombre, mesedez, anoetan bizi da, ez da Bai. Gertuatu noiz bait, eta ezken ni Madrien, nahi bai pixkat urruti harrapatzeit, baina zuentzako, setxun, bueno, total, barkatu, bueltengo du. Xabi, vale? Txeptxauenen hau, Xabi, buelta maten naiz, eta nire kuadriako bat, Jaime, zeitu zuen, nik enekin antzeola, beak etzekin ni arean joala, baina, bueno, hor dao, bere neskarekin, kaixo, ez dutzen dut, bimuxu, zeite zuen, izketan azten geha, esitzea, eta te morun horietako bat hartzen, goxo, zea txegina, elkar ikustea, gehi ikustea hemen Marokon Tolosan baino, bueno, betiko konversazioak, ez da? Eta, klaro, azte gezketan, eta ez dakit nola, momentu batean, Inigo Asensio atetzen da konversazioan, ez dakit zergatik. Inigo, nire, arraro, ez dakit zergatik egine, baina, bueno, hor komentarioa. Tani, nire bizilaguna zana, eta, gaina, klaro, kontua da, irratiko programa bat dauketela, sekzioa aparta, eta hori dena, eta esaten dit, ze irratitan, naiz irratian, bigarren gauzean, beida jartzen zet, barkatu ez dut esan, Jaimeren neska. Beida jartzen zet, eta nola sekzio bat daukezula, tani, bai, ostegun eta esatit, nike bai! ¿Cómo que estu que bai? María Stan. Eta, ostegunetan, Kasualidadea. Gure entzule pentsatuko dute, hemen elkarren arteko komunikaziorik ez dagoela, hauek elkarren artean azarra egiten dute saioa, batzuk alde batetik, bestea bestetik, atean gurutzatzen direnean beste aldera begiratzen dute. A ver, kasu hontan, claro, kontuatu, nik beha aurpegiz eta ikusi gabeneko, nekin ze itxura zeugan, eta Maria, barkatu zeta, baina ez da, bastakit, goiuri izten eukiko balu bezala, ez? Maria bat azken finean, zen Maria izan daiteke, eta baten, eske hori zatetan en plan, bai, ostegunetan nike bai, eta claro, imaginatu, gehatu ginen biok en plan de, a ver, ez da posible. Txeptxauenen, Maroko erdin gaude, oporretan, eta hor plazan, eta, claro, gaina, tipikoa de, minutu bat berandu honi plaza sartu izan manitz, ez ginen ikusten. Benetan, bizitzak dauzken kasualitateak. Baixe, eta azken dien, launakin geha, eta horri esker, nik eskatu nion, aizu, Maria, boka gualdatzea, nola pelikula dauketen, eta, horri esker, azkenen, horretik nau gaur hemen, eta ez beha. Así que mendikan, eskupinak bidaltzen dizkiot, eta eskerrik asko esaten diot, Mariari, oso atsegina, eta kriston ilusien ziten, han ikusteak. Eta guri olako, ez? Bai, gure kolaboratzaileek elkartopatzea oporretan daudela. Bai, zuek ez daudeten bitartean. Behintzat, hola, ez? Guri poza ematen dugu,
gu porri gabe geratzeak gero horrelako gauza gertatzen badira. Hori da. Horrekin Hori da. Así Nik que uste bueno, aprobetxatu behar dugun hau eskatzeko afari bat denona elkarrekin, Noski. kolaboratzaile guztiak elkartzea, eta denok elkartzea un baten, ez? Ja bide batez, Noski. elkarrez hautzeko. Bai, mesedez. Hombre, Bai, bai. zuek egintzen duten gaina, ospatu zen duten zenbat programa egintzen dituzten? Bosteungarren saioa. Bosteungarren saioa. Nio handikan hemen neon, sekzio aparta jaio gabe zeon. Hortzen Bai, handikan, aurdun zeon, bigarren kafea, baina handikan sekzio aparta jaio gabe zeon. Eta ezin izan dut disfrutatu, baina jungo nitzake guztua, hombre baietz. Baina, bueno, pentsatu zuetaz oso onditzen genula. Madrilen egin dezakegu. Eta... Xabi, afaritxoa Madrilen egin dezakegu, Madrilen afaritxo bat, asteburutxo bat pasaz. Etorri, nahi zuenen. A ber, nire txenleko asko ez da, baina zengo genuke. Nahiko lan izaten dugu. Afalordua edo... Gauza bat esango dizuko, Juri, afari hori Tolosan edo Donostian beharra Madrilean antolatuko bagenu, bai ez jende gehiago animatu. Baliteke. Ba, Saiatuko gara. Xabi, aurrera egin behar dugu saioarekin, noski, ezkaudelako porretan, naiz eta hori nahiko genuken. Baina eskerrik asko gaur erakutsitako gauzengatik, bai legedi aldetik oporrak merezi ditugula erakusteagatik, eta zure historiotxoak kontatzeagatik. Bai, jun aurretik alare utziazue segundu batean, gauza bat bagarrik esplikatzen. Datorren astean, pelikula izaitaz aparte, zin dagizuet, preparatu ingotela, ondo prestatuko etela, datorren sekzio parta. Sekulako saioa inez prepatzen. Ez dindete zer kontatu gendikan, baina Amerikan bi este barru ikusiko zuen, sekulako izangoa. Eta hor usten dut. Bai, itzatzen dizugu. Eskerrik asko, Xabi. Guk aurrera egingo dugu, horrela, festa giroan, bamboleo abesti zarrunoa entzuten. Eta gero kafe utxe hartuko dugu, edo tea, edo kolakaua, edo irabaiakia. No te encuentro lavando. Eres posible, no te encuentro de verdad. Por eso un día no cuento sin de nada. Lo mismo ya callé, lo pienso en ti. Bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bambolea, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Errevelazio bat bezala, espazioa eta denbora, argiago ikusten dira. Sentitzen ditut ernesten somaditzak zelatan. Esan bezala, naiz eta ez garen oporretan ibili, Xabi Tolosa edo Maria Romero Laspior ibili diren bezalaxe, guk asteburuak probesten ditugu aisialdirako eta nahi ditugun planak egiteko, baina horretarako jakin egin behar zer dagoen gure inguruan, eta hori Oiana Maritorena kontatzen digu. Gogoan nahi beste luza, filamentu arteko hutsa, errez beteko zenuke. Tolofolk jaialdiaz gain, zein ekintza ditugu Euskal Herrian asteburu honetan? Denetari daukagu. Tasiko gara ostiralarekin, beti bezala. Bihar, Germa ikusteko aukera izango dugu Beasainen, Usurbe antzokian arratsaleko 8:00. Maria Goirizelaiak zuzendutako lan honetan, Ane Pikazak sekulako lan egiten du, eta berehala jakingo dugu Max saria ematen ote dioten, eta bertan amatasunaren inguruan, Lorkak idatzi zuen lan honen egokitzapena ikusiko dugu. Lehendakari gaia, Zuaitz Gurrutxaga eta Iker Galartza, Zumarragako Zelai Arizti aretoan izango dira arratsaleko 8:00
Asteak eta Laurdenean. Eta Aulestin antzerki topaketak ospatzen dira aste santuro eta bertan eskolak emateaz gain antzerki emanaldiak ere egongo dira. Eta bihar zehazki zeo zertan dabil baina ez dakit zertan lana egongo da ikusgai gaueko 9:30 bertako pilotalekuan eta lan hau metro kuadroka taldeak sortutakoa da. Asteartean hitz egin genuen, Ander Lipusekin, Aulestiko topaketen inguruan. Ni gonbidatu dut behin baino gehiagotan eta egun ez dugu sekula topatzen. Bideo deietz egin behar izan genuen, antze bilelako, buru belarri. Bai. Torriko da, Ander. Espero dut, ez dakit noiz. Gaur ere aipatzeagatik, usteguna izan arren, eresia lana ere bertan ikusgai egongo dela. Beraz, Aulestira joan nahi dunak, hortxe. Eta dantza proposamen bat ostiralerako Azul Petroleo. Noaingo kulturgunean izango dira 8:30 Iron Schools kolektiboko kideak. Bartzelonako taldea da eta batez ere garaikide eta dantza urbanoa edo egiten dute, baina oso disiplina ezberdinekoak dira dantzari guztiak. Butotik datoz batzu, garaikidetik, urbanotik eta oso lan interesgarriak eskaintzen dituzte normalean. Baina norbaitek esan lezake ez, hemen sistema kapitalistaren gurpil honean sartuta nago eta ostiraletan oso nekatuta iristen naiz etxera lanetik ateratakoan. Julentzu, zara hori? Bueno, orduan, ostiralean beharrean, larun batean. Larun bateako, ikuskizun mordoa daukagu. Begira, ez tokiru. Euskal musikaren benetako historia, azkaineko Saninazioko opor zentroan egongo dira 8 eta euskal musikaren ibilbidea edo erakutsiko digute Patxo Telleria eta Mikel Martinezek. Futbolistok, zuaitz ostiralean lan batekin, larun batean honekin. Beriaingo kulturetxean izango da 7:00. Eta erosi sarrerak, zuaitzek Twitterren jarri du, horrela jarraitu ezkero, bere historiako publikorik ez dakit nola saldu, baina ez dituela sarrerak saldu eta marka guztiak hautsi behar dituela, jendeak ez dituelako sarrerak erosi. Hori Beriainen? Bai, Beriainen. Anima da, bila jendea orduan? Ustet kontatu dela behin taberna batean hiru zerbitzari eta hiru zerbitzariren aurrean egin zuela bakarrizketa bat eta hori dela bere errekorra eta Beriainen arian hautsingo duela. Eta Twitterran jarri du, beraz, erosi sarrerak ze merezi du. Oso divertigarria da egia esan. Hondamendia Aulesti aipatu dugu lehen, ostiraleko eta osteguneko emanaldiak aipatu ditugu eta larun batean Hondamendia egongo da pilotalekuan gaueko 9:30. Pro, 150 gramo jaialdia ospatuko dute Gasteizen, atzo hasita larun batera arte. Eta dendetan antzerki dantza performance eta instalazioak eskainiko dira. Denak dira pieza laburrak. Eta hemen aipatzen dugun hau Pro, larun batean ikusgai egongo dena, kasu honetan Eneritz Artetxek sortutako lana da, eta berako gorpuztuko du Karramarroren pertsonaia, eta berari esan diote kirola egitea oso ona dela, ordun etxerako tramankulu eta gauza asko erosiko ditu horretan aritzeko. Eta hortxe bakarrizketa bat erakutsiko digu Eneritzek. We will go, kind of dream that can't be sold. Eta gauza gehiago. Dantza pixka bat, kreakzion. Bizerekin da, kreazion eta akzion, nik uste dut joko hori. Zergatik Iratxe Ansa eta Igor Bakovitzen lana da, beraien konpainiarena, Metamorfosis konpainiarena, eta askotan gorputzean lantzen dute mugimendu batek urrengoan sortzen duenak ondorioa eta akzioekin eta asko lan egiten dute. 7:00 Donostiako Victoria Eugenia antzokian, eta horrez gain, ostiralean, arratsaleko 7:00 gonbidapena eskatuta, entsaio ireki bat ikusteko aukera egongo da Victoria Eugeniako klubean. Ta gauza bera egin dute gaur arratsalean eskiniko duten lanarekin, atzo entsaio irekia izan zuten publikoarentzat eta gaur emanaldia. Kreakzion lan honek irabazi zuen arte eszenikoen Max 2 sari irabazi zituen 2022an, bat koreografia honenarena Iratxe Ansa eta Igorrentzat eta bestea argiztapenaren diseinu honenarena Nikolas Fischeltentzat.
lana segurazki interesgarria izango da eta beraien mundua ezagutzeko, aukera izan daiteke. Zisneen aintzira, BBK aretoan 7 eta 9 eskeniko da, baina nahiko ikuskizun berezia izango da. Zergatik, Candle Light baletak egiten du, eta Candle Light honek egiten duena da, oholtzan kandelak eta jartzen ditu, musikaria zuzenean egoten dira, eta ikuskizun honetan gainera dantzariak egongo dira. Orduan, proposamen berri bat edo izan daiteke ikusteko BBK aretoan Bilbon 7 eta 9. Eta azken proposamena larunbaterako Together to Get There. Kastejongo Sarasate kulturgunean arratsaldeko 8 eta igandean San Adriango kulturetxean ordu berean 8. Akira Yoshida konpainiaren lana eta bera ere dantzari izango da, beste kide batekin batera, eta bi pertsonen arteko gurutzaketa, topaketa, banaketa eta horrelakoen inguruan hitz egingo dute. I didn't wanna leave you, I didn't wanna fight. Started to cry, but then remembered. Eta azken proposamena iganderako aipatutako ez gain, antzerki pixka bat Sagastitarrak ikusteko aukera izango dugu Lezoko Gezala auditoriumean atxaldeko 7:30, familia eta abizenen inguruko eztabaida edo gatazkatxoa. Horiek astebururako proposamenak, eta orain, bagoaz, kafea hartzera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Badakit, naiz Brad Pitt, lehen begiradan ez dizuten badaizu, nahi duzun hori, al naiz bilakatu. Aiora Sedano Garzia, Bilbo, aktorea. Txikitatik izan du gustuko antzerkia egitea. Izan 12 urterekin, Bonbolinak talde amaterrean hasi zen lanean. Eta gazte zelarik, 2003 urtean, aktore onenari Elektra saria jaso zuen. Nahi duzun hori, dena zuretzat, bai maitia. Bere afizioa ogibide bihurtzeko asmoz, bain jaso zuen antzerki formazioa, Bizkaiko antzerki ikastegian. Eta ondoren ere, trebatzen jarraitu du hainbat arlotan ikastaroak eginez. Klauna, bikoizketa, dantza. Kukubiltxo antzerki taldea izan zen bere ibilbide profesionalean lehen aukera eman ziona, eta harrezkero hainbat antzerki konpainiarekin aritu da. H teatroarekin, 7 bat lanean esaterako, Magi de Jonekin Iki Milikiliklik lanean, Benetan B konpainiarekin Inondik Inora lanean, Pabellon 6rekin Love and Money antzez lanean, Arriaga Antzokiak sortutako El viaje a ninguna parte lanean, Gorakadaren Kasilda bukatzen ez den zuan, eta beste hainbat lanetan. Oholtzean eroso sentitzen dela esan genezake. Zagutu nahi nire alde bihurria, dena zuretzat, bai maitia. Halaber, azken 5 urteotan ahotsa jarri du hainbat proiektutan euskaraz zein gazteleraz. Iragarki eta dokumentalentzako eta ikusentzunezko formatuan hainbat paper egin ditu. Batez ere, film laburretan ikusi dugu, eta baita iragarki askotan ere. Horrez gain, 2014 urtean sortutako Anodino Teatroa taldeko kide da. Eta bertan, lan ezberdinetan parte hartzen du aktore bezala. Konpainiak 8 ikuskizun sortu ditu, eta horietako askotan aritu da Aiora. Esaterako, Malda eta Zorrotzen, Zerura Eroria lanean, Deux ex Twingon, eta apirilaren 28an estreinatuko duten Obsoletus lan berrian ere, hantxe izango da. Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on... Badakigu estreinaldiarekin buru belarri ari direla, eta hementxe dugu horri buruz eta beste kontu batzuei buruz hitz egiteko. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Aiora Sedano Garzia. Arratsaldeon, Aiora. Kaixo, arratsaldeon, mil esker. Kaixo.
Haze Kaixo. aurkezpena, eta gainera Mikel Inunen musikarekin azpitik, zoragarri. Nunbait jo irakurriet eta zait, hortxe jarriko diogu. Aiora, lehenengo galdera Fenomeno nik oso egingo laguna da, dizut. eta zoragarri. Lehenengo galdera nik egingo dizut, eta gero Oianak hartuko du lekukoa, eta galdera serioak egingo ditu. Baina lehenengo galdera da, tarte honek kafe hutsa izena duenez, eta gure saioak bigarren kafea, ea kaferik edaten duzun. Bai, kafe hartzen dut. Kafea baina edaten gaur ja ari bihar da. puntuko dagoeneko. Así que ura edaten ari lorain, Katilloarekin... Katilloarekin uda daten, hori da? Ura baino ez dago. Rampa. Bai, nik ere pentsatu dut kafea izango zela, bai. Bueno, orduan gure talde bai izan daite. Bai, eske... Que urduri xamar nago ja. Barkatu, eske moztu da, ez dakite sartzen ari nahi zuek ari xareten bitartean. Ez lasai Europa. Eta nahiago dut arratsaldean ja kaferik ez hartu. Hori batek baino gehiago gaipatu digu, ezta? Bai. Dagoeneko batzuetan lasaitu egin behar dela txaldean. Bueno, bani hasiko naiz orduan beste galderekin. Aipatu dut, 12 urterekin dagoeneko antzerki amaterrean edo hasi zinela. Oso gaztetatik izan duzu argi orduan antzerkitik bizi nahi zenuela edo horixe egin nahi zenuela. Antzerkia egin bai, enekien horretaz bizi altzen ala ez, baina jakin bai ikastolan ja aritzen nintzen, pues bai, jolas ordu guztietan saiatzen ginen lagun batzuk elkartzen ginen, eta bai auterietarako edo zein pues auteriak edo gabonak edo txangoren bat egiten bagenuen, beti antolatzen genuen edo dantzaren bat edo antzerkiren bat lagun batzuen artean. Eta, claro, lagun batekin enteratu ginen Erandion bazegoela salsa eta ez dakiz zer. Joan ginen apuntatzera, bazegoela ere. Orduan, como pues antzerkian, eta hortxe hasi ginen da alba Ara, moztu egiten zaigu, gauzatxo bat egingo dugu. Nola teknologiaren jainkoa ez den gure alde jarri, saiatuko gara telefono bidez deitu, eta naiz eta irudian agian ez ikusi, ahotsa bintzat entzungo dugu, eta hori da garrantzitsua. Gu joango gara bideoak jartzen, irudiak ikusi alizateko. Morning when I wake and the sun is coming through. Oh, you fill my lungs with sweetness and you fill my head with you. Shall I write it in a letter? Shall I try to get it down? Oh, you fill my head with pieces of a song I can't get out. Can I be close to you? Ooh, ooh. Can I be close to you? Ooh, ooh. Can I take it to a moment where the fields are painted gold and the trees are filled with memories of the feelings never told? When the evening pulls the sun down and the day is almost through,
Oh, the whole world is sleeping, but my world is here. Can I be close to you? Bai. Mentxe? Orain bai entzuten zaitugu, eta ea horrela, behintzat, asko hobeto, ezta? Entzun dezakegu kontatu beharrekoa, eta Oianak galderak egin ditzake. Aiora, kontatzen ari zinen justu, Erandiora uste dut joan zinitela eta salsa eskola batera, edo lakon bat, eta hori ikusten dutela antzerkia egin zitekela, ezta? Hori da, emakumeen elkarte bat zegoen Erandion, eta orduan ikusi genuen kartela, eta jartzen zuen salsa, eta ez dakizen dantza ere gustatzen ditzagon pila bat. Eta joan ginen apuntatzera, eta antzerkia ere bat zegoela. Orduan izan zen elkarri begiratu, eta ostras, antzerkia, hau bai. Eta apuntatu ginen, eta karo, ginen, 12 urteko bi moko, beste guztiak ziren heldua, gure adineko seme-alabak zituzten, eta duen egiten La Casa de Bernarda Alba. Wow. Eta gu hasieran, bai, karo, Dramon, eta gu ginen Mujer 3 y Mujer 4, osea, hori izan zan nireko bat, ez la eta Mujer 3, Mujer 4, eta hori. Eta gero hor urteak eman ondoren, erabaki zenuen gero Bizkaiko eskolan ikastea, eta han 4 urte eman zenituen? Bai, jala da, bai, justo institutua bukatu eta antzerkia ikasi nahi nuen, bai. Nire ogibidea izango zen ala ez, enekien, baina gurasoek aurrera, gurasoek nire aldetu du nire gurasoak orduan, horretan ez ziaten inolako arazorik jarri. Eta zer eman zizun eskola hark? Zer ikasi zen nuen bertan? Wow, pues, oso batut antzerkiera ikasi nuela, baita ere, pues, gaur egun dituen lagun asko orduan atera nituen, osea, ordukoak dira. Asignatura pila genituen oso ezberdinak, oso ez dakit, porque Getxoko eskola bat egon nire garaian ere, eta zalantzan egon nintzen, Getxoko eskolan apuntatu edo Barakaldon. Eta gainera, Erandioko emakumeen elkartean, Bonbolinak talde honetan, zegoen irakaslea edo zuzendaria, zan Getxoko irakaslea. Begira. Eta orduan nik, ostia, osea, hemen nago ume bezala, eta orain pasatuko naiz ikastera ja serio, eta joango naiz beste eskola batera, baina Getxok 2 urtetan behin ateratzen zuen plaza, osea, irekitzen zituen ateak, 2 urtetan behin egiten zuela kursoa. Eta justo, pues, justo nire urtean ez zegoen. Nik kou bukatuta gero, institututik urteterakoan, enneukan hori, eta zan nuen, bueno, pues, Barakaldora joan beharko dut. Eta nego nintzen, eta niretzako oso esperientzia polita izan da, asignatura ezberdinak genituen, irakasle ezberdinak baita ere, eta bueno, pues, imaginatzen dut horrek ere izan zela ni honetara dedikatzeko arrazoi bat, edo... Bai. Esan dezakegu, zu batez ere antzerki munduan mugitzen zarela, eta jakin nahiko nuke, zer ematen dizu zuri oholtzak? Zer sentitzen duzu oholtza bat zapaltzen duzunean? Ez da erresa kaldera, osea, batzutan dago, como, erantzun piso handia dagoela hor zaudenean, ez da? Kasu publikoa zuri begira, edo ez zuri, edo askotan ez da zure historia kontatzen duzuna. Zik, talde batean, lan egindakoa, eta inoz, hostia, nik espadut hemen neurria ematen, zataia ematen, pues igual ez da ulertu kontatu behar dena. Gero beste batzuetan da, como, kendu garrantzia, ingelesez esaten dute aktuar da jolastu. Play. Eta hori da, azkenean da jolastu umetan bezala, ez? Ni orain naiz ama, eta zu aita, eta ni txakurra, eta ez dakizer, eta horretan paperean zartu, eta jolastu, hori da. Orduan holtzan ere ezin dugu hori ahaztu. Osea, nik askotan da, como, venga, ez dugu egiten ebakuntzarik, bihotza ireki eta ebakuntza egin, ez da, inor hilko gaizki egiten badut ere, edo trabatzen bana, eske, batzutan gertatzen da, ez? Osea, zuek ere, batzutan, pues, egunak, pues, trabatzen zaizkizuela hitzak gehiago, eta, bueno, pues, saiatu horrekin aurrera egite eta, jo que se, ni, holtzan batzutan asko emozionatzen naiz, igual justo estenan ez nagoenean, baizik eta kanpoan nagoenean hankatartean, eta ikusten dut zer gertatzen ari den, edo zer sortzen ari garen, edo nola publiko ari den hori ikusten, eta asko unkitu egiten naiz askotan. Zederra.
Bai, zederra. Lan ezberdin asko egin dituzu, pertsonaia ezberdin asko, eta galdetuko nahiko nizuke lan batzuen aurretik, pixka bat, nola sortu ohi dituzunzuk pertsonaia hoiek? Badago jendea ez, bagian eskolan ikasitako teknikaren bat erabiltzen duena, beste batek gorputzetik asko egiten duena, beste batek ahotsetik, ez dakitzuk baute duzun olako modurik, edo bueno, pertsonaiaren arabera, edo lanaren arabera izaten ote den? Eske antzeslan bakoitza prestatzeko momentuan, ez antzezlana berez, baizik eta taldea, edo nor dagoen zuzendaritzan, eta oso ezberdina, osea, ensaio batzuetan bakeroekin zoaz, eta mai baten inguruan jartzen zara izketan. Eta beste batzuetan ordea, da, lehengo txandala, berotu, eta gero azten zara lanean. Orduan horren arabera ere ezberdina da, pues, hombre, pues, ensaioekin azten zarenean, lehenengo eta behin testua ondo ikasita badaukazu, fenomeno, eta ja, ideiak baldin badituzu zure pertsonaia nola jorratu, ere oso ondo dago, baina askotan, ez duzu jakiten zuzendariak ze kutsu eman nahi izango dion. Naturalagoa izango den, naturalagoa espada, eta groteskoa baldin bada, pues, are divertigarriago, ze orduan jazten zara bilatzen gorputza nola eraldatu, eta baita hotza ere, eta oso polita da ere, dituzunean personaia txikiak. Oro batean personaia txikiak, agerpen txikiak egite dituztenak, eta hori gozada bada, porque jolastu dezakezu, eta ez duzu mantendu behar jolas hori ahots horrekin eta obra osoan zehar, mugatua da eta errezagoa da. Aipatuko dut, hauetako lanen bat, eta gustatuko litzake pixkat kontatza nola egin zenuten lan. Adibidez, nik uste dut gainera, garrantzitsua izan zela bere momentuan egin zenutenean zazpiak bat, Teatroaren lana, 7 pekatuei buruzko lana, Donostia antzerki saria irabazi zuena. Bertan, okerrezpanago improvisaketetatik abiatu zineten, hausnarketetatik, zuzendariak ziarrustak galderak botatzen zituen, eta zuek, pixkanaka hortik joaten zineten, nola gogoratzen duzu lan hau? Prozesu hori izan zen zoragarria, porque ziarrustak daukan gauza bat da, oso liberak ere esaten duela, eta lan garrantzitsua egiten duguna, ondo pasatzeko dana, eta orduan alde hortatik entzun du presio pila bat, eta hori lan egiteko gozada bada. Gero, 3 ginen estenan, Miriam Kamartxante, lehenagotik ezagutzen nuena, eta oso ondo, baina bestea da zan Estibalit Bila. Nirekin ikasikakoa, baina ikasi zuen nirekin, eta laguna baita ere, eta orduan alde hortatik, ja pasaude lagunen artean, orduan eroso. Eta lan egiteko hori izan zen, lehenengo eta ben berak bazekien 7 pekatuen inguruan hitz egin nahi zuela, ez egon testua idatzita, eta orduan esketzantzeko batzuk egingo zirela, orduan egia da berak lehenengo egunetan, eman zizkigune galderatxo batzuk, guk idatzi, horren inguruan hitz egin genuen, gero improvisaketa batzuk egin genituen, nola jorratu, hori, 7 pekatu bakoitzaren inguruan nola lan egin, eta gero berak egin zuen nastu borrastea, eta lan horretan ere oso politazan, estena bakoitzean, ziren personajes berdinak, orduan oso fizikoki asko aldatzen ziren, bolta, horrela hotza, que igual ordu bete ezin daiteke egon ahots horrekin, baina bakarrik estena txiki batean, jolastu ezakezu gehiago. Eta oso... Bai, ez, esan behar nizunik hori gogoratzen nuela, ez, lan honetan gorputzak eta ahotsak bazuela aldaketa, bazuela garrantzi handia. Bai, eta gozada bada hori lantzea, nire asko gustatzen. Bueno, a ber, estenan dagoenean, estenan egotea lanean. Beste obra batzuetan, da kaso paper txikiagoa, gehiago zaude kanpoan, eta ondo dago, baina nire gustatzen zait, izerdia botatzea, egotea lanean, benetan. Horrela, errazago pasatzen, harinago pasatzen da, gehiago disfrutatzen duzu, ez daude hor itxoiten bankilloan, noiz aterako nauten, ez ja bazaude, orduan. Bat izan zen lan hori, bai. Beste lan bat ere ekarri nahi dut, eta ondoren ja azkenekora joko dugu, Kasilda. Bukatzen ez den zua, okerrezpanago hemen agendan aipatu izan dugu askotan, berari buruz beste arlo batzuetan ere hitz egin izan dugu. Kasilda Ernaez Bargasen bizitza kontatzen dugu, kontatzen duzu, barkatu, eta zuzara, Kasilda? Bai, niri okitu zitzaidan paper hori betetzea, hori Goitibera antzerki taldearena da, eta hori zoritzarrez, kontatzen den historia oso polita da, eta azken finean, dinosu badago Feliz Likiniano, eta hainbat, igual ezagunagoak direla, anarkisten inguruan eta guzti horren inguruan, baina Kasilda,
kasi da igual eta horren famatua. Eta orduan, pues, goiti berak nahi izan zuen, bere historia kontatu. Eta niri tokatu iztaidan. Pena da, hori da, obra hori estrenatu genuenean izan zen justo pandemia eta gero geundela zinginela albokorri da joan. Hori dana. Orduan izan zen bizkar rollo eta hija, familia ere zen izan zuen torri. Ia. Pena. Pena, bai. Eta orain uste dut, galderatxo bat daukagula nonbaitetik, eta jarri egingo dizugu, ea zer antzuten diozun pertsona honi, ondo ezagutzen duzun pertsona da gainera. Hemen doa. Kaixo, ea Jora. Antzerkia ikasten hasi zinenean edo antzesle izatea erabaki zenuenetik, zure espektatibak edo zure ametsak betetzen ari dira edo bete dira, eta nola ikusten duzu zure burua hemendik 10 urtetara, adibidez. Eskerrik asko. Jode, Aitor, Fernandino, hori galdera dira, espektatiben inguruan, karo, nik nahi nuen azan honetaz bizi naiz, ideia nuen esaten duen, bueno, pues Arriagan antzestea, ez? Ni Erandioko naiz, Bilbon bizi naiz, pues jartzen duzu hor Arriagan antzestea, txika, beste batzuk igual esan gaute Hollywood o Broadway, jo que sé, hemen etxekoagoa naiz. Eta gero esaten nuen, Bale, antzestu dut Arriagan, pero umeen antzeslan batzen kukubiltzorekin egon nintzen. Helduentzako obra batekin egin nahi dut. Bale, egon nintzen helduentzako obran. Bale, baina orain nahi dut izatea Arriagako ekoizpen bat. Egon naiz Arriagako ekoizpenen batean. Orain jani horrengo muga da protagonista Arriagako ekoizpen batean. Bueno, begira. Pixkanaka hortxe jartzen ametxoiek, ondo. Eta 10 urte barru edo, non ikusten duzu zure burua, Aitorrek galdetu bizun bezala xe? Protagonista bezala Arriagan. Bai, eta igual audiovisualetan lan gehiago, edo ez dakit. Bueno, amestu behar da ere, bai, ez? Eta amestu behar da, zalantzari gabe. Bai. Bueno, eta Aitor etorri zaigu, eta Aitorrekin jarraituko dugu pixka bat. Durangoko azokan egon ginenean, bertan Deus Estuingo lanari buruz hitz egin genuen, bertan eskaini bartzen utelako, eta Aitorrekin aste santu aurreko ostegunean hemen izan ginen, eta hitz egin genuen berarekin, oraintxe eskuartean duzuen obsoletus lanari buruz. Kasu honetan, berak idatzia da, eta zu aktore bezala zaude, berarekin batera, eta Juanjo Oterorekin batera. Nola zabiltzate lan honekin? Oso ondo. Nik, hasieratik Aitorrekin hitz egin nuenetik eta testua ikusi nuenetik, baina nik, benetan, ez dakizien bat testu irakurri dituan bizitzatzuan, eta uste dut ez dakitala, beti da, ondo, eta orain ensaiotan Paco Revueltek zuzenduko du, eta karo, berarekin hainbat jolas egiten ditugu, pues porque antzerkia ez da testua bakarrik, ez? Eta baude jolasak, intentzio pila bat, personalia batzuen eta besteen artean, eta ni ari naiz ikusten orain antzeslana beste plano batean, eta izugarri gustatzen zait. Eta lan egiten dugu horrestenan, hor gaude, lehen esaten duen zazpiak batekin ere, lan egiten duzuela nor eta izerdik eta dena, pues honetan ere lan egiten dugu eta bertan gaude eta oso gustora, eta nik uste dut grazia izango duela. Baita ere, komedia da, baina askotan dinozu, ama, eta irakurrita ez dakizu. Baina oso posik. Arazoa da, ez gabiltzala bakarrik aktore bezala, Aitor eta biok. Aktore eta baita ere produkzio lanetan, distribuzio eta guzti horrekin, eta hori ez da oso... Ez da inatxegina, akaso. Baina badituzue... Dagoeneko badituzue data batzuk itxiak, ez da? Aprilaren 28an Getxon estrenatuko duzue, Donostian ere izango zarete, aurrera begira ere, baduzue lan hori aurreratua, promozio lana, edo, emanaldiak lotzearena? Bai, bile eginen, claro, baina zuzabiltza saldu nahian eta programatzaile askok ezagutzen nauteni, edo Aitor, beste konpainietan aritzutakoa garelako, baina, claro, ez dakite, produktu egingo duzun. Orduan, gonbidatuko dugu jende guztia programatzaile guztiak estrenora, eta, Erandiok behintzat, Erandiok programatu gaitu. Oso ondo. Maiten haute orain dipizka bat. Etxera jo behar da beti. Eta esan duzu, komedia bat dela, eta langile borroka du ardatz, ez da? Bai, ala da.
dira, pues, 3 pertsonaia geratzen direla, hainbat pertsonaia geratu dira itxialdia egin dute lantegi batean, Ibaialde fikziozko herri batean, Arralde ondoan dagoen herri bat, no? Ibaialde, eta hori hasiera baten asko ginela itxialdian, baina ja jendeak, gutxi geratzen zazte. Ja, bakarrik 3 geratzen gara, eta, Aitor Fernandinok egiten duen paperak, bera joan da kanpora negoziatzera, aber lortzen dugun zer, aber Ibaialde bizitik mantendu dezakegun, eta hor, Interesgarria da orduan, ziur. Bat buelta ematen dizkiozun, eta zentzuen, baina zuek, zergatik utziko zenukete itxialdi bat. Zein izango litzateke zuen arrazoia, zuen borroka bertan bera usteko. Eta, hostia, zer da? Pues igual maite duzun jendea sufritzen hasten danean. Edo, zezkeini behar dizut, zer nolako akordiora iritsi zaitezke. Terban, personaia bakoitzak dauka bere ikuspuntua eta polita. Ze politia den ere hori ez, antzerkia sortzen ari zarenean, galdera hoie guztiak nola planteatzen dizkiogun ez, eta nola hortik ere sortzen den polita iruditzen zait. Hausnarketa horretarako aukera eta abaguna izatea zuek eta hortik jutea eraikitzen, bai? Ez que nik antzerkian pila bat ikasten da, alde batetik kasildaren bizitza ikasten duzu eta hori historia da, baina beste alde batetik bere zure buruaren inguruan ez galdetzeko hausnarketak ere. Bai. Hoxe esaten ari zinen eta haren nintzen nik zer egingo nuke ez, azkenean zure burua gehiago ezagutzen duzu horren bidez ere. Bai. Terapeutikoa. Hori da, oso, bai. Eta aipatu dugu Anodino teatroan zabiltzatela, buru belarri, orain estreinaldi hau, eta Aitorrekin hitz egin genuenean aipatzen zuen Anodinoren ezaugarrietako badela hori, komedia, umorea erabiltzea. Zuretzat ere bizitzan umorea garrantzitsua da. Oso. Paiasita bat izan nahi zumetatik, eta bai, serio jarri behar denean, serio jartzen zara, baina aldenean behintzat, terratik dinotut reinen saio hauetan ari gara oso ondo pasatzen dugu, saia da laneratu zela, venga, egun berri bat, venga, lanera, baina gustora ondo pasatzera ganberro batzuekin, eta lan egitera ere, baina, posible da. Eta antzerkian, gai sakonak eta kontatu behar direnean ere, umore horrekin uste duzu beste modu batera iristen dela agian ikuslegoaren gana? Bai, hombre, azkenean umoreak publikoaren gan ere zirrikitu batzuk irekitzen ditut hortik sartu daitezke baita ere, dena baldin bada drama ez, baina dozen pelikuletan bezala, ez nezita dramoia handia izan, berrepente sartzen dizute horrelako komedia punturen bat, eta ja, poltsikoan sartzen zaituzte. Arratsaldeko 6ak iaia gainean ditugu, beraz, Oiana, pena bada, ze goxo-goxoari gara, baina azkeneko galdera bat egin beharko genuke. Ja, azkeneko horrela borobiltzeko. Ez dakit inoiz azkeneko galdera hori... Nola aukeratu baiet. Nola aukeratu beti. Oso zaila da. Zait. Bai, ez dakitzuk sortzen duzunean edo pertsona bai ezberdina da agian galdera, ze Arrustak esantzun elkarrizketa batean berak adibidez sortzen dula amorrutik, ezin egonetatik, eta horrelako gaiak eta ez, ateratzen zaizkiola hor barrutik. Zuk sortzen duzunean, hortik sortzen duzu? Edo beste punture matetik sortuko zenukela esango zenuke? Nik uste dut amorrotik ez dudala egiten, bai, Arrusta oso punkia da, eta dago, gero baka bihotzuna, eta ez dakatzer ikusi, baina bai badauka hori protesta, ez dakizan puntu batean uste dut badauka dala hori, gerrera naizela, eta batzutan grabearekin ematen du azorren nagoela, baina gizartearekin zer ikusia daukaten gauzek mugitzen naute, eta bai, baina ez dakite zein izango litzateken nondik abia puntua, ez? Berak añargi amorrutik nik ez dakit, maitasunetik esan dezaket? Edo soñoño geratzen da. Zoragarri. Esaldi horrekin amaituko dugu, maitasunetik eraikitzea zoragarria delako. Agur bero bat, Aiora, eskerrik asko gurean egoteagatik, eta hartuko dugu beste kafe bat urrengoan. Hori da, aurrez aurre, bai. Bai, horretu ratontakeriak egiteko aukera gehiago. Eskerrik asko. Julen, Oiana. Aio,
Urrenera arte, Urrenera bagoaz, eta entzule maitea, zure zai egongo gara, bihar, naiz irratian, arratsaldeko 4etan, hementxe, beti bezala, egunero bezala, kafea edo nahi duzuena hartzeko prest. Guk agur esan behar dizuegu, baina hementxe informazioaren ariak lekukoa hartuko digu. If I go, I'm going crazy. Let my darling take me there. Keep calm and bigarren kafea.